Pedro, itxian topaudek aurkari gorrena, gaur behintzat. Bai, hori lehen dugu etxegin, zertzitzion gaur. Bai, Bai. bakik, zertziokin itxia. Beste karreretan zertzak egon nire arabera, karrera segundu baten barruan txe, beha urtik, ni urtik. Mikel, aurten serio hartu dek, ezta? Arrauna lagata. Berak animoan zitxean, da arraunakin lehen urtean ibili nintzen pixka, eta ikusi nuen bilak ezin ziala, ez ziala bilak kompatibiliak, zer baten gerritik gora asko lantzea, eta bestian gerritik bera dodana. Orduan, zanun bato bestia, eta nahiak anima hori ezin, da bilo familian errezo ibiltzeko eta zehatzeko, animatu eta behak inazin esaurten. Txakurrare behak ekarri dit, eta bilok animatu bat emitxe pikia baina. Karrera bat irabazidek, ezta? Bai, karrera baten behak pixka favoritismoak egin zizkan, eta utzi intzian irabazten bezala, handik aurrea, guain pikia dugu. Mendik aurrea estik belalako. Ere nahiko lan. Bueno, pixka kontau nola jundan karrera. Bilok aurretik izan zeate, baina Mikel ikusi den dikan goian pixka metro batzuk hartuta, baina ez da egit hor. Gora, hasieran goraino, ni aurretik jo naiz, Salorentaino. Han txakurrak gure antenda geudianean, Mikele gaurri hartu du. Buelta bat behak indu aurrena, eta gero ja... Bigarren bueltan ja... Nik hartu eta aurre, eta metro batzuk irabazizko. Metroiekin jokaude, beraka. Eta gero beraka Salorenten ipazen naiz aurrena, baina kaida bat aukiet. Kaida hortan ja harrapatu indiz, motorrarek mantzotu egin da kosketan, eta egin motorra harrapatu. Motorra harrapatu denean ikusi denean gainen zeola, azelera bindu alde indu, eta gero txakurrak erten diba, atoda hostia motorran atzetik, eta kosketan domina bezin nuen, da motorkit. Motorra klabia izan da gehiago albiziat, Pixka bai, pixka bai. Eta kontu eskatu aldizki joko? Hori egitea etorri zagut, da... Bai. Bueno, baina gero esprinian, ez da? Ez dut ikusi, baina esan dietenez, esprinia buke. Bai, esprinian, beha aurretik zatorren, da esprinian sartu geha, baina, bueno, bai. Ja, beha aurretik eta txakurrak egia behai pasatzeko zeik etzakan, almenik etzakan, ezin nu. Azkenean, txakurra, aurrena jatzen txakurrak irabazteu. Eta guz hartu hor esprinean, txakurra aurretik sartu behar du, eta horre daka azkenean. Eta nundakazue urrengo pikia? Urrengua bilo batea errenteian esangoa. Errentera. Eskondu itezatu hain, da sepilla vakazionez. Descansito. Hori ordu niretzako bentaja izangoek? Bueno, nuen inguruan bakarra gatzen nahi hola, bestia Espainialdian kompetituet. Eta zemos joa temporada? Bueno, nahiko baju hasi ginen, baina puntua harrapatzen kompetitziai. Hasiera lesionota hasi ginen, jarri ezin itxorratila eta, bueno, bain, guztua pixkat. Temporada arraunekoa setiembren bukau nun, da enon deskantzatzeko hastik izan, ze oktubren ja karreretan hasi ginen, eta denboa gutxi eukinu rekuperatzeko, eta hori xe. Pixka presaka bezala eta forma gondik ondo hartu gara zinitzen, eta guain ez, hankak eta egiten, da forma hartzen, da nivela egiatzen. Entrenatu elkarrekin ite aldezua? Batzutan bai. Txakurrak inda entrenu berdanean, bilo bat egutegia, eta lanan erreleguan araberare bai, eta... Errelego kanola giltzean, hau bita giltzea eta ni iruta giltzen nahi, orduan... Koinziden berdu ere joak ere, eta... Eta ze helburuak azue temporadako? Liga. Gipuzkoako liga hontan... Aldanik onduena jokatzea. Eskerrik asko.